Ongietorriak denei Nortasuna Sarean 2022 marmarka jardunaldira. Jardunaldi honen helburua enpresa edo proiektuek sarean egoten jakitea eta bide horretan laguntzea da. Eta 7. edizio honetan marka aukeratu dugu gai moduan. Lehenengo kontua da ikerketa bat egitea. Proiektu bat hartzen dugunean, edozein delarik ere, saiatzen gara ikertzen. Ulertzea, proiektu horren barnean, bihotzean, bere esentzian, nahi zuen bezala ditu, dagoen hori. Zer da benetakoa marka horretan, edo proiektu horretan? Zein dira gure balioak? Zein dira bai ala bai gure balioak? Ze askotan, galdetzen dugunean, zein dira balioak? Zerrenda luze bat. Ni naiz hau guztiatuko. Hori da ezin dugu izan. Ez behintzat kontakizunean, ez behintzat kleimean, hortik egin behar duguna filtroak. Ordiziko udala guain arte ezagutzen zen, aurkeztu genuen arte edo sortu genuen arte, Ordiziko udalaren irudia zen armarria. Baina armarria hortan gelditzen zen, Ordiziko udalaren armarri bezala. Ez genuen ikusten herritarrak ordezkatzen zonik. Netzako gazteak umila izan behar du. Zeba, marka oso ezaguna da, baina gure belaunaldirako. Eta gaur egun gazte pila badaude, gaztea entzuten ez dutenak. Eta orduan, nolabait, marka batek ere argi eduki behar du, etzerala munduko zentrua, eta ez zer pasatzen. Gau beltza urriaren 31ean Euskal Herrian ospatu egiten den jai bat da, Nartur zikloarekin lotura handia duena, eta topagunearen helburua izan da ospakizun zahar bat berrasmatzea, ez? Ikusten genuena zen gure masti zainen bizitza, gure mastien zaintza, gure bizimodua, ikusten genuen ere gure ardoak biziak direla, bestekin konparatuta, bizitza dariela. Mila esker denei, hizlariei, partaideei, publikoari, laguntzaileei eta bide lagun izan zaituztegu guztiei. Hurrengo urtera arte eta eskerrik asko.